oso beteta datorkigu urtearen bukaera. Torresagatik, hemendik aurrera, hilero, hilabeteak eman dituen ekintza edo gertaera nagusiekin albistegitxo bat egiteko asmoa daukagu. Horietako bat, nola ez, Eusko Jaurlaritzak aurkeztu egin duela hezkuntza legearen aurreproiektua. Eta lege aurreproiektu honi Osagintzaren Kontseiluak hezkuntzako eragile nagusiekin eta gehiengo sindikalarekin batera ekarpen integrala egin zion. Euskaraz ezi berdintasunean hasi dinamikaren baitan. Eskaera nagusi bat jaso genuen. Euskara ikas eta irakas hizkuntza izango duen eredu orokortu eta inklusiboa abian jartzea. Horrekin batera, Eusko Jaurlaritza administrazio euskalduntzeko dekretua jorratzen ari da. Eta horri ere, proposamen bat aurkeztu diogu gehiengo sindikalarekin batera, ELA eta LAB sindikatuekin batera. Helburu zehatz batekin, 15 urteko epean administrazio euskalduntzea. Eta horretarako, 9 neurri zehatz jaso ditugu geure proposamenean. Proposamen pragmatikoa, egingarria, epe zehatzak dituen proposamena. Hortaz, borondate politikoa besterik ez da falta. Bestalde, eremu sozioekonomikoa euskalduntzeko urratsak egiten ere hasia gara. ELA eta LAB sindikatuek 50 langiletik gorako enpresetan dituzten delegatuen bitartez, langileen artean konpromiso proposamenak adostu eta enpresako zuzendaritzei aurkeztuko dizkiete. Hori guztia, Euskaraldiaren testu inguruan. Eta jarraituko dugu, arloz arloko ekarpenak egiten. Beti ere, adostasun sozialak oinarri, hizkuntza politiketan eragiteko. Baina tamalez, kontrako inertziak ere izan ditugu. Botere judizialak ez dioeten bere oldarraldiari. Auzitegiek jarraitzen dute hizkuntza eskubideen urraketak betikotuko dituzten epaiak, neurriak, erabakiak argitaratzen. Hor dakagu, esaterako, Nafarroako administrazioaren erabakia, hain zuen ere, Orkoien udalak 9 lanposturi ezarritako euskararen ezagutza baliogabetzeko. Horri, gehitu behar diogu, Gasteizko administrazio auzitegiaren erabakia, zeinaren arabera, baliogabetu den udaltzainen lanpostuetan, B2 hizkuntza gaitasuna eskatzea bertako hautagaiei. Botere judizialak hizkuntza politika egiten jarraitzen du. Euskaldunon kontrako ofentsibari jarraitzen dio. Eta horrek, erantzun bateratua behar du. Honen guztiaren behar izateko eta kontseiluak den jardunari jarraipena egiteko, jo ezazu gure webgunera.